Bueno, eguerdion, lan hori, esan duen bezala, niri EHUko irakaslea naiz, eta BTU ikerketa zentroko ikerlaria. Eta ganera, nire ibide profesionala Ulman hasi nuen, osak, bizpahiru urte soinatik bizizan nintzen, eta badaukat horako atxikimendua eskualde honekin. Bueno, nire esatu dutena, gaurko aurkezpenean, izan da, klima aldaketaren inguruko, ondo entzuten duzuen? Bai? Klima aldaketaren inguruko horrelako saio orokor bat, ez? Nondik gatoz eta nora goazen, eta gure nik aurkeztuko dizuedala. Bueno, lehenengo galdera da, klima aldatzen ari da, eta justu duzu, Bueno, hasi dintzenean, batzutan zalantzak zeuden jendearen artean, baina urteak pasa dela, adostasun nahiko argia dago. Nik emango izkizuet hemen, zientzian dauzkagun evidentziak, bale? Zientzian dauzkagun evidentziak klima aldatzen ari dela. Hemen daukazuen lehenengo irudi hau behar bada da aldagairik esanguratsuena klima aldaketaz ari garenean, ez? Temperaturaren aldaketa. Noiztik ikusten duzue hor, 19. mendetik, gaur, 19. mendeko amaieratik gaurdaino. Zergaitik hartzen dugu 19. mende amaiera erreferentzia gisa? Horri deitzen diogu aro aurre industriala. Industria iraultza hasi baino lehen, non erregai fosilak, aurreratzen ari naiz, baina non eraldaketa ekonomiko eta industriala gertatu zen. Orduan, neurtzen dugu gaur egungo temperatura, oinarri horrekiko. Eta ikusten duzuenez, temperatura ez da lerro zuzen bat, sistema naturaletan beti daude gora berak, lerroak ez dira lerro perfektuak, baina joera oso argia da. Ikusten duzuenez, gaur egun dagoeneko ia 1,5 graduko igoera egonda dagoeneko. Baten batek esan dezake, 1,5 ez da hainbesterako. Jarriko dizuet analogia bat. Ez da nirea, Kanadako zientzialari batena da, eta berak azaltzen du, nola 1,5 gradu hartu behar dugun da munduko batez besteko temperatura. Orduan, pentsatu zazue zuek sukarra daukazuenean. Sukarra daukagunean, gure gorputzaren temperatura da 36 gradu ingurukoa, 1,5 gehiago 37,5, baina ez gara oso ondo sentitzen ari. 38ra, 39ra iristen bagara, amaitu dezakegu, egoera larri batean, ospitalean, eta mundua horrela ere funtzionatzen du. Horrelako aldaketa txiki batek, sistema orokor konplexu batean, esan nahi du gauzak larritzen ari direla eta asko. Hurrengo irudia, Artikoko itsas izotzaren hedadura. Ikusten duzuenez, hamarkada bakoitzean 12 murrizten da. Klima aldaketa orain dagoen bezala, badirudi, 10 urtero egon zitekela uda bat, non izotzarik ez dagoen Artikoan. Azkenengo evidentzia, itsas mailaren igoera. Azkenengo 7.000 urtetan itsas maila egonkor mantendu da, eta gaur egun, ikusten, horre ez duzu ikusten, baina sinistuko idazue, iaia 4 milimetro urteko igotzen da. Baten batek ere esan dezake, 4 milimetro ez da asko, baina pentsa, mende amaieran honek zer esan nahi duen, batez ere gure kostaldeetan. Baten, ikusi ditugu evidentziak, hauek dira datuak hartzen direnak, orduan hurrengo galdera da, baina zergaitik ari da hau guztia gertatzen. Eta baten batek, eta askotan entzuten dugu komunikabide edo horrelako adierazpen batzuetan, esan dezake, klima aldatu izan da, lurraren historian zehar, hemen dauzkazue azken 800.000 urteak, eta ikusten duzue CO2-ren kontzentrazioa nola horrelako zerra irudi bat sortzen duen, CO2 kontzentrazioa atmosferan eguratzean handitu da, murriztu da,
Eta handitze hori dagoenean temperatura igo da, igo da, ikusten duzuenez, azkenengo egoera izango litzateke, azken glasiazioarena, ikusi baduzue Ice Age pelikula, gogoran duzue, ez? Mamutak eta orain dela 120.000 urte gutxi gora bera, eta orain gaude epel batean. Zer gehiago ikusten dugu grafika honetan? Azken 800.000 urteetan, CO2 kontzentrazioa guratzean ez da 300 ppm-tik pasatu. ppm-ak dira partes por millón. Kontzentrazioa neurtzeko erabiltzen dugun neurria. Badakizuen non dagoen gaur eguneko kontzentrazioa? Hortxe, 422. Klima aldatu izan da modu naturalean lurraren historian zehar? Bai, baina gaur egun gertatzen ari den klima aldaketa ezin da modu naturalean soilik azaldu. Zerk sortu du CO2-ren kontzentrazio hau? Ikusten duzuenez, berotegi efektuko gasen isurpena izugarri handitu da, ere bai, lehen aipatzen nuen 19. mende erditik gaur eguneraino. Eta zergaitik aldatu da edo zein izan da CO2 eta beste berotegi efektuko gasen iturria? Gehiena erregai fosilen erabilera. Badago zati bat lotuta dagoela lurraren erabilerekin, deforestazioa, nekazaritzaren erabilera eta bar, baina zatirik handiena erregai fosilen erabilerarekin lotu egiten da. Karo, baten batek ere pentsa dezake, eta zer, ez? Honek zenolako eragina zergaitik eskatu behar nau egoera honek. Eta orduan, ikusiko dugu zein izan daiteke, zeintzuk izan daitezken ondorioak. Lehenengoa dagoeneko sentitzen ari gara. Bero bola den maiztasuna areagotzen ari dela, hauen luzera ere bai, ez? Ohitu behar gara, beroarekin bizitzen, eta hori nik uste dut grafiko ez gain, segurazki danok sentitzen dugun aldaketa bat izan dela. Honekin batera, noski, suteak ere areagotzen ari da. Badakit, suteak pertsonek sortzen dituzte, baina klima aldaketak egiten duena da, suteak gertatzeko joera hori areagotu. Zergaitik ezetasun gutxiago dagoelako, lurzoruak eta landaredia lehorrago dagoelako, orduan hauek gertatzeko joera eta hauek handiagoak eta gehiago zabaltzeko aukera, handiagoak dira klima aldaketaren ondorioz. Itsas mailaren igoera, lehen aipatu dudana, Euskal Autonomia Erkidegoan estimatzen da, agertoki optimista edo tarteko batean 40 zentimetro inguru igoko dela mende amaieran, baina gure lanak egiten espaditugu eta klima aldaketari aurre egiten espadugu 70 zentimetro inguru igo daiteke. Eta karo, ez da bakarrik batez besteko itsas maila igoko dela, baizik eta horren gainean gertatzen diren muturreko gertakari guztiak ere areagotuko dira. Eta gure kostaldea gainera, dauzka ezaugarri oso berezi batzuk. Baditugula oso hondartza adibidez enkajonatuak, ezin dutenak atzera egin, eta beraz egokitzeko edo era naturalean egokitzeko gaitasuna txikia da. Itsas mailaren igoerak, hau ez dakit ezagutuko duzuen, Urruñako paseoa da, Hendaiatik Sokoara doan bidean, barkatu. Urruñako kostaldea da, eta ikusten duzuenez, itsas mailaren aldaketaren ondorioz, higadura areagotzen da, eta kostaldeen atzeraka da. Hemen ikusten dugu, Urruña gure kostaldea arrizkoa da, baina adibidez, Afrika mendebaldean ikusten ari garena da, higadura batzuetan hartzen duela urtero metro bateko atzeraka da. Orain, gehiagi aurreratu naiz barkatu. Noski, honek guztiak eraginak dauzka gure azpiegituratan, ez bakarrik sistema naturaletan, eta ez bakarrik gure herrietan. Hemen dituzu adibidez,
euri jasak ere bortitzagoak izango dira, hau danako, Valentziako danako irudi bat da, oso gertu denboran bizi izan duguna. Ekosistemek ere zailtasunak pasatuko dituzte, koralen lixibak eta ere gertatzen ari da, koralak hiltzen ari dira mundu osoan zehar, bero boladen poderioz, eta honek guztiak izango du ere bai gure gizartean eragin ekonomikoak. Hemen ezkerreko grafikoan ikusten duzuena da zenbat eta temperatura altuagoa izan, orduan eta eragin ekonomikoa handiagoa izango dela. Hori badakigu. Eta horretaz gain, Euskal Autonomia Erkidegoan, beste mapa horretan, badakigu ere bai, gure lana klima aldaketari aurre egiten ez badiogu, 2050ean barne produktu gordina 3% murriztu daitekela, antzeko Nafarroan. Eta noski, honek beste herrialde zaurgarriagoak diren herrialde batzuetan, zer ekarriko du? Migrazioak ere bai. Nola aurre egin erronka honi? Orokorrean bi neurri nagusi edo bi politika mota nagusi ditugu. Lehenengoa, esan badugu klima aldaketa erregai fosilek sortzen dutela, hauek murriztu behar ditugu. Murriztu behar ditugu sakonki. Horretarako badaukagu Parisko akordioa, mundu osoko akordio bat. Parisko akordio honek 3 ardatz ditu. Lehena da, herrialde guztiek adostu dute munduko batez besteko temperatura 2 gradutik bera mantendu behar dela, oso behera. Eta ahalegin guztiak egin 1,5 gradutara murrizteko. Honetaz gain, inpaktuei aurre egiten ere prestatu behar dugu, erresilientzia eta egokitzapena. Eta 3. Diru fluxuak mugitu behar ditugu, batez ere herrialde industrializatuetatik, garatu bidean dauden herrialdei laguntzeko prozesu honetan. Lehenengo neurri multzoa arintzea, edo gazteleraz entzungo duzu ere bai, mitigazioa. Hau da, erregai fosilen isurpenak sakonki murriztu. Energia da, isurpenak sortzen duen sektore nagusia eta garraioak jarraitzen dio. Gure Euskal Autonomia Erkidegoan 2 heren sortzen dira energia eta garraio artean. Beraz, baditugu hor oso helburu zehatzak energia nola sortzen dugun eta nola garraiatzen dugun arabera. 2. neurri multzoa, egokitzapena. Egokitzapena erabili ditzakegu azpigiturak, ekosistemak eta bestelako neurriak, gure herriak eta gure hiriak klima aldaketaren inpaktuei aurre egiteko. Zergaitik? Inpaktu batzuk jasango ditugulako, aldaketa batzuk dagoeneko martxan daudelako, eta gure lanak egiten baditugu ere, noski, inpaktuak murritzagoak, askoz ere kontrolatuagoak izango dira, klima aldaketari aurre egiten badiogu eta isurpenak murriztu, baina hala ere inpaktu batzuk gertatuko dira. Eta hauei aurre egiteko prest egon behar dugu. Eta azkenengo mezu bat, gure gizartean, ez bakarrik herrialdeen artean, baizik eta gure gizartean, badaudela zaurgarriagoak diren kolektibo batzuk. Eta hauek ere gure politiketan, ez dakit, erdigunean, baina noski kontutan hartu behar ditugu. Politikak definitzerako orduan ikusi behar dugu, nori eragiten dioten gehien politika hauek, nola laguntzen ditugu. Hemen ikusten duzue pertsona nagusi bat, eta esango dizuet zergatik jarri duan hemen. Egin dugun azkenengo ikerketa baten aztertu ditugu klima aldaketaren ondorioak osasunarengan. Bero boladek osasunarengan ondorio zuzenak dituzte. Batez ere, kolektibo zaurgarriena da 75 urtetik gorakoa eta aurretiko gaixotasunak dituzten kolektiboak. Hauek dauzkate hilkortasuna handitzeko, areagotzeko eta gaixotzeko aukera gehiago. Noski, hauek kontutan hartu behar ditugu, beroari aurre egiteko politikak zehazten ditugunean. Eta hau zezan, nire azkenengo transparentzia. Eskerrik asko.